Bai. Bai. Arratsaldeon beraz partida astera doakigu, landaretik ari gatzaizkizue jakina, gaur larun bata, arratsaldeko laua gain gainean, epailea prest partidaren hasierako txistua jotzeko, eta elkarrin kontra, ohorezko B mailako bi aurreneko postuetan daudenak. Hasi da partida Hernani, Klub Rugby elkartea eta Bizkaia Gernikaren artekoa. Askotan bezala, derbia gaur ere, eta lehen zigor kolpea kontra Hernani alde, biztan da, Bizkaia Gernikarentzat. Ikusten duzuen bezala irudietan, eguzki printzarik ez, zerua erabat estalita, euria orain dela 5 minutu hasi du, eta iragarkia betetzen baldin badira, meteorologiako iragarkiak, atxalde euritxoa izango dugu, euriarekin hemen bizitzen badakigu, zorionez, hotza handirik ez aurreko asteburuan bezala, edo ez behintzat joan den asteburu adinakoa, baina euriak biztan da eragina izango du partidan zehar, hala ere, berdegunea azken aldian bezain ongi, bigun bai, jakina, baina erabat belarduna, zoropila berdea, eta ea ikus dezagun Bizkaia Gernikak lehen 3 puntuak eskuratu ditu partidaren hasieran, minututa 22 segundo markatzen digu Landare Rugbyko zelaiaren markagailuak, hortaz, huts eta 3 Bizkaia Gernika aurretik. Esan dugun bezala, eguraldi edo zerua estalita, ilun xamarra, eta hotza handirik egiten ez duenez, jokalariek beren joko egiteko prest izango dira. Hernanik zelai erditik atera du, laizter aipatuko ditugu jokalarien izenak, baina bitartean gaur espero dugu gauzak bere bidetik baldin badoaz, markagailu estua, joko estua bien artean, sailkapeneko lehen 2 postuetan dihardutelako, eta partidu guztiak irabazita. Bizkaia Gernika guk beti Gernika deitu izan dugunez, Gernika dela esango dugu batzuetan, baina berez taldea Bizkaia Gernika da. Orain defensatik erasora abiatzeko tan ziren hernaniarrak, pasea ez oso ona eta jasotzen ere baloi horretan ez da erne ibili Mikel Perez, eta ondorioz baloia itzinera aurrera eta uztartze bildua. Errex entzutekoa da, momentu honetan, aspalditxo bezala, ez dagolako armailetan zalerik, ikuslerik, eta orduan, zelaian hitz egiten dena entzuten da. Eta hori aipatu dugu, orain entzun ahal izango dugulako jokalarien ahotsa sarri-sarri. Ea uztartze bildua esan dizugun bezala, gero eta ilunago, gero eta hori gehiago, eta alaxe dago iragarrita, euria zarra egingo duela Mikel Perez baloi orain, eskuinera zabalduz, eskura jokatuko da, Matxin Kolladok, eta Hernaniren zelaiko 10 metroko inguruan, faseari Eneko Noriega, baloia jaso eta talka bikain egin du, baloia eusten jarraitzen dute Hernaniarrek, baina uztartze bildua Bizkaia Gernikaren alde. Izango dugu astia
denbora partidan zehar aipatzeko lehen esan dudan bezala, jokalarien zerrendak, sailkapena nola dagoen, eta hori bai, azken partidan, joan den asteburuan, biek alabi irabazi egin zuten, emaitzari dagokionez estuago Hernanik, Gernikak alde handiz irabazi zuen. Erori eginda uztartzea, beraz, berriro errepikatu egin beharko da. Bosgarren minutua bete da jada, partida hasi denetik, eta ez, arestian esan dizuegun bezala, minutua pasatxo zela, abiarazi du markagailua, Bizkaia Gernika, zigor kolpe bat, agetaratzean. Bizkaia Gernika indartsu, aitzinean, aurrean, baloia bereganatu dute, eta uzartzerdiak zangoz, erasoko jokaldia, egin nahian, baina albora atera da, eta ondorioz, alboko sakia izango da, eskasa, baina aurrez nunbait epaileak ikusia zeukan, zerbait Hernaniren kontra dirazteko moduko jokaldia. Ondorioz ikus dezagun, logikaz, Bizkaia Gernika puntua batu nahi ditu, eta agetaratzeko asmoa dute bizkaitarrek. Hernaniri dagokionez, joan den asteburuko partidan, Xabi Garmendiari Xabori txartel gorria erakutsi zion epaileak, eta ondorioz litekeena da, hiruzpalau partida zigortuta egotea, 3 partidatan zigortuta egotea. Eta bestetik, beste 3 puntu bereganatu ditu jaurtiketan, agetarako jaurtiketan Bizkaia Gernikak. Hain justu, 7. minutua, bete denean, huts eta 6 agetaratze 2 gauzatuta. Bizkaitarrek, kasu honetan berde beltzez jantzitako atzelariek, Hernaniarrek bidalitako goitikako baloia jaso, eta gainera erasoan bizi-bizi indartsu eskuinaldeko marraren parean, eta azkenean alboko sakea izango da Hernaniren alde. Lehen aipatu dut entzungo duzuela, zelaiko oioak eta aginduak eta horrez gain, seguraski entzuten ariko zarete, une honetan, hemen landare toki zelaiko armaietako teilatuan nola ari duen euria, zaparrada baita, tira, Hernanik jaso du baloia, uzartze irekia antolatu, eskuinera zabaldu, eskura jokatzeko, eskuin marraren parean, armailaren aldetik, eta Baiogoiari ongi eutzi ondoren, Inneko Noriega jaso du, ongi eutzi, hala ere defentsa aparte egin dute Bizkaitarrek,
ezkerrera zabaldu, askar, bizi-bizi, tartea bilatzeko asmotan Hernaniko hiru laurdeneko jokalariak, eta berriro zigor kolpea Hernaniren kontra. Azalpenak ematen epaile une honetan. Eta ondorioz, zigor kolpea Hernaniren kontra. Ez da aukera txarra, argietara jaurtitzeko. Baliatuko dugu agetarako jaurtiketa egiteko prest direla bizkaitarrak. Adierazteko nola dagoen sailkapena 9. jardunaldia jokoan dugula. Lehen bi postuetan esan bezala eta berriro ere aurreratu da edo aldea handitu du Bizkaia Gernikak 10. minutuan. Huts eta 9 zigor kolpez. Agetarako jaurtiketan, orain arte bikain bizkaitarrak. Esan dizuegu, lehen postuan Hernani. Aitzinetik da, baina puntu kopuru berberarekin, 2. postuan Bizkaia Gernika, 2-2, 39 puntu dituzte, beraz, gaur irabazten duenak, pausotxo bat emango du lehen postuan finkatzeko. Momentuz, Bizkaia Gernika da aurretik. Mikel Perezek jaso du baloia berdegunetik, Uzartzi irekia irabazi ondoren Hernaniarrek, eta orain eskura jokatzeko momentuz aurrelariekin. Pauso batzuk, tarte batzuk eginez, metro batzuk. Talka, dozena bat metro irabazi ditu Hernanik, aurrelarien jokoari esker. Mikel Perez baloia jaso du, eta zer adierazi du epaileak. Bi jokalari berdegunan dira etzanda, kolpertuta, baina ez. Momentuz Hernaniko bat, ez du ikusten hemendik. Eta ikus ezagun zer adierazi duen epailea. Hitz egiten ari da bi taldeetako kapitainekin, jokalariekin, egin zuen ere. Azalpenak emateko. 13. minutu betetzear dela. Azalpen luzeskak eta azkenean zigor kolpea Hernaniren alde. Zangoz, ostikoz, urruntxamar botatzen saiatu da, eta baita lortu eren hein handi batean, eskasera bidali eta hortik abierazteko jokaldia. Beraz, 8 partida jokatuta, 8 garaipen dituzte bi taldeek, ez dute bat ere berdindu, galdu ere ez biztan da, baina Hernanik tanto gehiago lortu ditu, izan ere 428 tanto jokatutako 8 partidetan, eta Bizkaia Gernikak 374, beraz, nolabait 60 puntuko aldea dute Hernaniarrek beren alde, eta horregatik dira sailkapeneko lehen postuan. Gero aipatuko dizugu pikin bat, nola izango den lehen fasearen egituraketa. Hernaniari da baloiaren jabe izaten, baina defentsa zorrotza, defentsa gogorra, Bizkaia Gernikak, eta ondorioz, asko aurreratzerik ez Hernaniara, baina baloia beren jabe da. Kostatzen ari zaila ateratzean, keinu txiki bat egin, Uzartzi erdiak.
eta zuloa pikin bat egin nahian, aurrelariak lanean. Eta aurrera pasea edo behintzat, uzartze bildua adierazi du epaileak, Bizkaia Gernikaren alde. Defentsan ere, orain arte, hobetoxeago aritu da, izan ere, puntu gehiago, tanto gehiago jaso ditu Hernanik, 379, barkatu, jaso dituen tantoak, 59 dira, izan dira, eta Gernikak 71, beraz, 10-11 puntuko aldea du, Hernanik gutxiago jasota, jakina. Gero, aipatzearren gehigarezko puntu dagokinez, biek ere, zazpina lortu dituzte. Hernanik 7 zeu jaso ditu kontra, jokatutako 8 partido horietan, eta aldiz, Bizkaia Gernikak 10, Bizkaia Gernikari 10 zego egin dizkiote, 3 gehiago beraz. Ikus daiteke, parekotasuna ikaragarria dela, bien artean, biak ere maila nagusien arituak direlako, eta pentsatzeko da, aipatu ditugun estadistikako datu horiek, normalak izan daitezkeela. Bizkaia Gernika indartsuari daurrean, batez ere uzartze bilduetan, eta zigor kolpeak eragiten ari da, erakutsitako indar horren adierazle. 3. postuan sailkapenean Donostiako bera-bera da, baina 7 partido jokatu ditu. Bera-berak, akaba bera-berak, 27, akaba ez, AVK bera-berak, 27 puntu ditu. Ondoren, 4. postuan Pasek Belenos, 24 punturekin, Gaztedi rugby taldea 17 punturekin da 5. postuan, 6. postuan Campus Universitario Ourense, 13 punturekin, bai bera-bera, bai Belenos, bai Gaztedi eta nola ez Ourense, partida bat gutxiago horrekin dira, 7 jokatuta. Balteksa taldea 8 partida jokatuta, 7. da, 14 punturekin. 8. Eibar rugby taldea, hori ere 7 jokatuta, 10 punturekin. Gezala Okelan Zarautz 9. da, 9 punturekin. Zarauztarrak ere partida bat gutxeko jokatu dutela, 7 jokatutakoak. Ferrol 9 punturekin 10. postuan da, eta azken 2 postuetan Uribe aldea. 8 partida jokatu eta 5 punturekin, eta Iruñako Launika rugby taldea 7 partida jokatu eta 2 punturekin. Hernani kontraerasoan atzetik ibeletik hasita, baina Arizetak aukera izan du metro batzuk egitu, eta baitekin ere, baina gero erasoko ostikadatxo jo du, eta Bizkaitarrek jaso dute baloia beren 20 metroko lerroaren marran. Argiztadura ere lanean da, Landare rugby zelaian, alegia argia piztu dituztela, eta defentsan orain Bizkaia Gernika luze jo ondoren ostikoz, baina Mikel Perez presentzen hor, baloia jaso, barrualdera egin pasea, eta eutx egiten diote baloiaren jabetzari, Hernaniarrek orain eskuinera zabaldu, aurrelariekin jokatzeko, eta Bizkai Gernika izugarrizko defensa egiten ari da orain arte, eta errez baloia hartzea, baloia berreskuratzea lortu dute, ondorio zuzartze erdiak goitikako baloia, 22 metroko lerroan jarri alizateko baloia, eta orain berriro gibeletik hasi beharko du Hernanik. Momentu Bizkaitarrak
Lehen zatiko hori garen minutua perfektzea dela, eta behartzi izkera eginetan aurretik behan duzan Ego, etxean, lasai, esalkian, esaten zamba, nola jatuko zaudeten hori partida ikusten, profesionalari edo koordinatu edo edaten. Egunen fokus egiten ditu itxan egoteko ere, egia esateko. Hernaniren zelaian, diaguke bi taldeek, 10 metroko lerroan, eskasa, herrikarentzat. ¡Defensa! Eta jokoan Hernani, erasoan alegia, eskerra jokatu. Baloia eskerraldera berriro. ¡Beti! Esango dizuegu, orain iruditan ikusi izango zenuten bezala, gaur ez dela, Amarte Rosiki, 15ko Anari. ¡Vale, Papu, ahora! Bien, venga, Stey, venga, Berti. Bakizuen, garai berreki ditugu, begirutza dela eta, hori berutzia, eta orduan Afrika jokalari ere, etxean geratu behar. Venga, Botinier, bai, Bernika, bai! Kepa Mijangos ere antzerezko egoeran dago, beraz, ia karabiak ez dira gaur, 15koan ari. Jokoa etenik dago, nire egiten, tekniko egin, eta Venga, Bauti! ¡Ya silla, Neko! Zalei utzi du, ikusiko dugu zer duen, edo berriro jokatzeko moduan izango den, baina ez duzte. Errenka atera delako kaz, lehen ordezkapena gertatu da partida. Zertze erdia, beraz, Martxelo. Lainatu da, postu horretan jarduteko. Nik izan da. Duze ezkaitza erreko egindako defensari esker, eta jokuan daien erdutasuna den atxerazgarri, hiru zigotok eragin dituzte, eta baita joko zabatzen. Asuntan Bizkaia Gernika jokatzen diagoen. Konzatu ditu hiru aukera. Vale, azken pasitza eginez, laguntza beinaz arizetan, izatze irekia eragin ondoren, den jabe Hernaniarrak, erasoan, baina ondoren, hotelik izkorriko zelaian, aurkien lekutik, izango da, eskasa. Bestetik gogoraziko dizugu, zortzigarren jardunaldian, beraz, hau, ozenariak, behatzigarrena da, ez gero da, zortzigarrena behatzigarrena bizi,
Eta hauek izan ziren lehen aipatu dizudan emaitzatako bat edo partietako bat, Hasek Belenosek 9, Hernani ditu elkarteak 15. Eta Gernikari dagokionez, emaitza handeko izan zuen, emaitza zabala, bidealdeari etxean, 7 eta 60 irabazi zuenako Bizkaia Gernika, Bizkaitarren arteko derbian itxuri zubien jokatuteko norgehiagokan. Beste gainerako emaitzak, Donostiako 27 eta 19 irabazi zion Bezalaga Sozialan Zarautz Kirol elkarteari 7 eta 19 aldea beraz. Galizian Ferrolek Bilbina Zelaian 18 eta 58 Galizuen etxean Gasteizko Gaztoi errobikaldearen kontra eta Eibar errobikaldea emaitza aldeko izan zuen, launika Iruñekoaren kontra eta alde zabaluz gainera 77 eta 13. Eta azken emaitza Ourensek 9 Horrexik izan zirenera. Zortzigaren salgo handiko norgehiagoka. Txistukatugu epaileak. Eta ikus ezagun, zer egin izango dela, bai, epailea jokalariarekin. Berriro ere Bizkaia Gernikarrak Bizkaia Gernikako aurrelariak bultzatzen eta pareatu agin gazkaran nahi izan dute eta baiak ere gantza egin du goko zedadiak egin Bizkaitarrak. Xente hitz egiten epailea eta baita txartel hori erakutsi ere Bizkaia Gernikako bigarren hogeita 8 minutua dute denean, 10 minutuz konferatua eta erasoari ekiteko, Zangos jarri behar albokusak abiarazteko. Burua! Eta momentuz Bizkaia Gernika markagailuan 8 eta 9 horren erdie betetzea dela. Eskasa eta baita bi eskutari irabazi ere, gokorrako Bizkaia Gernika jokalari gutxago duela aurrealdean eta ondorioz Gernik opera du pikin bat baliatzeko egoera hori mokiko dialog ezkerraldera. Ezkerralderaino zabaldu dute baloia eta orain bestaldea, baina Gernik aurrealdekin baina jarretza
oso horreak bai, ditzegiteagatik, beste 10 metro, atzera, Bizkaitarra. Eta hori antzeman du gintzat. Behar etzenean hitz egin dutela. Beste 10 metro, atzerago, eta 30 metro, gutxiago, ez dugu nahiik. Eta handera jokatu gabe. Ez dago Cuando han estado unos días están parados, ya ni de ahí. Paso txiki bat ingo, ikusiko dugu nola izan den orain arteko Siabonga, lortu du, argitaratu du lehen minutuan zigor kolpea, handik 6 minutura jokalari berak, jokabatzailea berak, huts eta seikoa, markagailuatu du, eta 11. minutuan, kasi segidan, huts eta bederatzeko jokalari berak, jokabatzaileak, lortu du markagailuan, bederatzigarren kantua, adieraztea edo markagailuak egin dezan. Federico Stein dugu 10 minutuz egotzita. Bizkai Gainetako bigarren lerroko posta. Eta saiatu nahi dute Ganierrek aurrean bintzat nagusitzen bigarren lerrokoa baita, kanpora zuena, Pando epaileak, orain Madrilen jale da Hernani, Bizkaitarren zeleian, 20 metroko esparruaren barrualdean, eta lehen aipatu dugu, saiatu dela Hernani aurrean, metroko egiten eta alaxeari egiten zazela osatu, eta eseko jarrotik 10 metrora, eskura jokatzen ahaleginduko dira txuriak, txuri-gorriak, Zartze irekia antolatu, eta saiatzen ari dira berriro ere ezkerraldera joaten, paseak eginez, eskura jokatuz, Ondelaik irabazitako baloriari zamaitena emateko, eskura jokatu duzeko pixkanaka, biltzen segitu Mikel Perezek, eskuinera, eta hemen Beñatalizetak eskatua zeukan baloriari, baina bazekiten zigor-kolpea agindu zuela epaileak Hernani eta Beñat Arizeta era akrobatiko esango genuke, eta aurrerarekin lehendik adirazi jokatzen epaileak zigor-kolpea, hori baliatuko dute Hernaniarrek eta entzerretik 10 metrora eskasa alboko sakea egin eta partidako lehen ensedua lortu ahal izateko. Izan dute... Venga, Gernika, bai! Dirazi du hortaz, aukera politia, Hernanirentzat, paso nibelean, atzean, Mikel Perezek hori bezala, bi eskutara paso du, defentsa zarrotza Gernika, Bizkaia Gernika, eta berriro zigor-kolpea Bizkaitarren kontra, defentsa zarrotzak eta gogorrak egiteak, hori ekarri du batzuetan. Zigor-kolpeak egitea, aldamenetik sartu, ez legez behintzat. Eta berriro eskasa. Pando epaileak, adirazi duen bezala. Eskasaren bitartez, oraintxe jokaldi eskorazten Hernaniarrek, pasatzen dugu urtean jokatzeko asmoa izango dutela. Hori da, bi eskutara jaso, uzarte laxioa egin, eta orain bultzaka, metro bat edo beste egiteko kapaz diren Hernaniarra bai hoxe, Segoleraren llegatu dira, iaia, baina Segolerekin bukatu behar luke Hernaniarren alde, ez da. Defensa hona egiten ari da. Saiestu dute Hernaniarren ensedua. Ale Berti!
¡Apo, choca! burua, beti ere, zegoenetik nahiko hurbil. Eta baliatuko dugu jokaria binatuta dagoela, Gernikaren 15koa jakinarazteko lehen lerroan Facundo Lamas eta Eider Martínez dira arroina. Ezker eta eskuin azalkaria, jokatzailea, Mikel Aboitz. Bigarren lerroan, lau zenbakiarekin Andoni Larrabiti eta bost zenbakiarekin Federico Stein, ustez kanpoan jokalaria. Hirugarren lerroan, hegaletan, Juan Bautista Arrantz eta Bertus Ebut eta giltza sortzia Pagu Maioi. Utziko diogu, jarraituko dugu, Iker Ola eta behatzi zenbakiarekin, behatziarekin, erdian, eta jarraituko du berosiago orain uzarte bildu delako eta aukera izango du Hernani. Gero baloi hori, Gernikak alegia Iker Ola eta sartu delako pasabidean eta baita garbi irabazi ere bizkaitarrek uzarte bildu hori. Hernani aukera da, defensa zorrotza egitea, saiatzea baloia bakutzen, baina ez defentsako Ostikoa jodu Gonga Masuka. Horren arte, behatzi puntuak lortu dituen jokalaria. Hiru laurdenetako lerroan Gernikaren aldetik ezker hegalean 11arekin Mikel Gorostiza eta 14arekin Xavier Zubizikoa. Hamabiarekin Gaizka Iztiriar Etxeberria eta 13arekin Andoni Martín. Ordezkoak, Unai Bilbao, Jon Aboitz, Francisco Con, Agustín Tomas Beroli, Agustín Foruda, Pello Urrutia, Jon Escolar eta Stuart Abuelzealtaz. Agari izagun jokoaren kontakizunarekin, zake orain, naizek Hernaniari neurri batean erasoan, sakea izango da. Hernaniri dagokionez, esan dezagun lehen lerroan, ja kasiko ohikoa, arroinak ezkerrean Emikon hori gabatarekin, Beñat Iradi Irduarekin, eta bera da kapitaina, Iñaki Azalkari, jokatzaile, Inaut Gorostiri. Bigarren lerroan, Jose Luciano Abeltia eta Iñaki Otaegi, azken partietan, ohikoak direnak, 4 eta 5. Hirugarren lerroan, aurreko multzo horretan, hegaletan, 6 zenbakiarekin, Jon Galdeano eta 7rekin David Pelaez hegaletan. 8 Mikel Perez Gitza, Estaltzo erdia, Mikel García, eta hirugarrenetako lerroan, joko zagotzen Santiago Muñoz, gainera Santiago Muñoz momentuz uste dut zelaian dela, hirugarrenetako lerroan, ohikoa den hegala, Jamaika, Mikel Bidegarai, eta erdietan, Amabirekin, Oliago, eta ezagun, erdien anitzamenetakoa dela Etxeberria, baina eta 15 zenbakiarekin leheneko Anasio Osei dela hasieratik ari eta Estani! Vamos, Estani! Eta ordezkoen lehenikoan Xavier Lucas, Ina Larrazibel, Asier Arronategi, Ekain Perea, Marcel Aramendi zen hasieran lekuan, baina garaitu da dagoeneko Gorka del Valle, Iker Carvalho eta Lehen Baskuren. Eta bederatzi, lehen zatia amaitzean landara etoki horren dutzelaian eta erasoan Bizkaia Gernika,
Eta gainera zidurkope alde izango dute, apartan beste 2 puntu eskuratzeko joko zabaltzaile atzerritarrak Siabonga Masuku. Ez du aukera txarra, orain arte asmatu delako jaurtitzen eta hartzen edo agitaratzen joko zabaltzailea. Ale kapu! Bukatu bildua, izango da. Gaineko, Gernika bai! Aurretik, alegia. Esintia begira hitz egiten, lehen zati honetan epaile jokalarekin, epailearekin, eta orain euskazio binduan, lehen aipatu dizuet, orain arte lortutako 9 kantoak Bizkaia Gernikak, Siabonga Masukuk lortu dituela, Hegoafrikarra, berau, eta orain arte dela asmatu dela, Bai! Ea, amaitzar da lehen zatia. Bera! Bizkaia Gernika aukera. Bai, Gernika bai! Handa pagu! Bai, mutilek bai! Eta azkenean, Bizkaia Gernikarentzat, huts eta 14 lehen zatiaren barrean. Ondo! Ale mutilek bai, Gernika! Ondi antolatu da eta han eskuinaldetik. Venga, kapu! Ale bauti! Ale mutilek! Venga, Albi! Errepikatuko dizuegu, izan ere, gure mikrofonotxoa hemen genukan, lekuz kanpo eta etzan batere ongi entzuten, beraz errepikatuko dizuegu. Huts eta 14 dela markagailuan, oraintxe bertan, orain dela azken jokaldian segundu batzuk, ensegu egin behitu Bizkaia Gernikak partidako lehen ensegua. Lehendik 3 golpe, zigor golpe zituen gauzatuak, lehen aipatu dizugun Siabonga Masukuk. Aipatu digute berriro, hor geneukala mikrofonoa etzela oso ongi entzuten, oain bai, segurazki bai, berreskuratu dugulako eta amaitu da lehen zatia, huts eta 14 aurretik Bizkaia Gernika. Bizkaia Gernikak esan genezake defentsa zorrotza egin eta gainera jokoaren ekimena izan duela eta ondorioz markagailuan aurretik da. 3 zigor kolpe iaia jarraian gauzatu ditu, agetaratu ditu joko zabaltzaileak, Hegoafrikarrak, hangoa omen da behintzat, Siabonga Masuki, lehenbizikoa hasi eta berehala, minutu batera, huts eta 6koa 7. minutuan agetaratu du, 10. minutuan huts eta 9koa eta handik aurrera, saiatu da Hernani, batez ere 28. minutuan Federico Stein kanporatu delako fanlo epaileak 10 minuturako, eta partidaren azken jokaldian esango genuke, aitzineratu, aurreratu da Bizkaia Gernika, eta neurri handi batean merezitako emaitza lortu dute bizkaitarrek. Nik uste dut batez ere oinarrituta oso defentsa gogorrean, gainean egonda eta lortu dutako baloiak jokatu
ahal izan dituzte eta baita zigor kolpeak eragin ere. Hernani aritu da, Bizkaia Gernikaren zelaian, baiten zegoa lortzeko aukera izan ere, baina kontua kontu, holaxe amaitu da lehen zatia, esan bezala, markagailuan aitzinetik Bizkaia Gernika. Pausatxo bat hartuko dugu eta laster izango gea zuekin.
Arratsalduen berri landare toki errubi zelaitik, eta orain bai taxuz, fundamentuz jarrita teknikako kontuak, mikrofonak eta gainerakoak, esan baiti dute pare bat hiruk etzela entzuten, nola entzungo zen erorita geneukalako. Baina orain bai, bigarren zatia astear doa, edo astear da, astera doa. Eta Errani jarriko du baloia jokoan. Zangoz luze jo ondoren Santiago Muñozek, baloia berdek, basurdek, hala deitzen baitiote Gernika, Bizkai Gernikari, basurdeak. Eta orain luze jo ondoren defentsako ostikadan Siabonga Masuku, baloia itxina erori zaio Martxeli, baina kontua da Hernani ari dela jokoan, erasoan, eskura jokatuz. Orain Jon Galdeano jaso du baloia. Metro pare bat hiru egin, uzartze ireki antolatu, orain Mikel Perez eskuinera, Santiago Muñozek, eskuine galeraino iritxeraziz baloia, eta hurbiltzen ari dira Hernaniarrak, 20 metroko lerroraino, Bizkaitarren zelaian, baina lapurtu egin dute Bizkaitarrek, defentsa gogorra eginda gero, lehen zatian gertatu den bezala, eta zigor kolpea adierazi du fanlo epaileak. Edo uztartze bildua, baloia aurrera erori zaielako Hernaniarrei. Lehen zatiaren ondarrean, azken jokaldian esango genuke aurreratu dira erabat markagailuan Bizkaitarrak, ensegua egin baitu Federico Esteinek lehen ensegua, partidako lehen ensegua, eta beste 3 tanto eman dizkio Bizkaia Gernikari, Masuku Hegoafrikarrak joko zabaltzaileak. Eta orain ere, hitz egiten ari da fanlo epailea, Bizkaitar jokalariekin. Pausatuta dago jokoa beraz. Huts eta 16koa markagailuan adierazten duena, eta eten da pikin bat jokoa. Bien bitartean, olako eten alditxoak aprobetxatzen baliatzen ditugu, beste datu batzuk emateko, esate baterako. Sistemari dagokionez lehen fasean bederen, denek elkarren kontra jokatuko dute, baina partida bakarrera. Partida bakarrera jokatuko da, lehen itzulia, hortaz, 12 talde direnez B multzo honetan, 11 partida izango dira, baina talde bateko zelaian gaur hemen egokitu da, landare toki errobi zelaia jokatzea, sailkapeneko lehen 2 postuetan daudenen arteko norgehiagoka, eta gero, lehen fase jokatu ondenen, bigarren fase bat jokatuko da, eta bigarren fase horretan 6 taldeko 2 multzo osatuko dira. Eta handik aurrera, sailkapen orokor bat egingo da, osatuko da, eta horren arabera jokatuko dira mailaz igotzeko norgehiagokak. Baina lehen fase honetan, eta ja gaur 9. jardunaldia da, gero beste 2 geratuko dira jokatzeke, eta handik aurrera, sailkapenaren arabera, bigarren fasea izango da jokoan, 6ko 2 multzo osatuta. Datorren jardunaldiko norgehiagokak, 10. jardunaldikoak, azken egunean, urtarrilaren azken egunean dira jokatzekoak, aldaketarik ez bada. Hain zuzen ere, Hernanik berriz etxean jokatuko du. Kasu honetan, Gipuzkoaren arteko derbian, bera hartuko bai dute Hernaniarrek hemen landare toki errubi zelaian. Lortu dute Hernaniarrek jokoari dagokionez berriro, jokoarekin jarraituko dugu,
Hernanik lortu du baloiari eustea, eta orain berraibiarazi dute jokaldia. Eskuinaldera jokatuz eskura, Martxel Aramendi baloi hartu du, baina aurretik adierazia zeukan fanlo epaileak zeigor kolpea, eta horixe izango da, zeigor kolpea, partiari jarraipena emateko. Muñozek bideratuko du ostika da, egalera, alboko sakera. Bizkaia Gernikaren ensegulerrotik 20 metrora. Eskaz aterako du Inaut Gorostidik. Ea zer antolatu duten, ze jokaldi antolatu duten. Momentuz behintzat, jokalari guztiak hilaratuta. Eta guk entzun dugu jokaldiaren izena, Gomado, Saralar, eta hortik aurrera, Mikel Perez jaso du baloia, gibelean, atzean, eta jokoan dira, Herraniarrak, erasoan, aurrelarien bitartez, Bizkaia Gernikaren zelaian, 20 metro esparru barruan, talka bai, eta baloiari eutsi ere bai, Herraniarrek, orain eskura, eta aurrera hori zaio baloia. Ondorioz, sustartze bildua izango da Bizkaia Gernikaren alde. Esan dizuegu, beraz, 10. jardunaldi gonrogideko, azken aurrekoa, lehen faseko azken aurrekoa. Hernani bera, hemen, Landaretok izelaian, Ferrol Belenos, Pasek Belenos, Eibar Rubi taldea Zarautzen kontra, beraz, Gipuzkoarren arteko derbia, Balteksa Gaztediren kontra, Uribe aldea, Mungi aldeko taldea, Iruñako Launikaren kontra, Mungian, eta azken orgeauka 6. 10. jardunaldiko 6. Bizkaia Gernikak etxean hartuko du Ourense taldea. Ikusten duzunez, gaurko norgeauka honek, Herrani Bizkaia Gernikak lidergoa. Zeinen eskutan geratuko den, erabakiko du, baina bien bitartean jokoak segitzen du, 5. minutua bete dela, bigarren zatiko 5. minutua Hernani erasoan bizan da, atxeden aldian gauzak bere lekuan jarri nahi izango zituela Patrik Polidori entrenatzaileak. Ez du jaso Bizkaitarrak, baina jokoz kanpoa dirazi di Hernaniarren kontra. Zeigor kolpea jokoz kanpo, baloia ostikatu dutenean, jokalarien bat aurretik zelako, zangoz joduen baten aurrean. Eta aipatu dugun lehen fasea 11 jardunarekin osatuko dela, azken jardunaldian, 11. jardunaldian, hain justu Herrani kanpo jokatuko du Ourenseren kontra. Bizkaia Gernikak, Iruña jokatuko du Launikaren kontra, hori izango da otsailaren 21. Gaztedik Uribe alde hartuko du, Gasteizen, Zarautzek Balteksa hartuko du, Belenos Eibar Rubi taldeen arteko norgeauka izango da bestea, eta azkenik Donostiako beraberak Ferrol hartuko du Anoetan. Baloia eskuetan duela Eider Martínez, Gernika Bizkaiako arroina, bien bitartean aldaketak ere badaude, Hernani jakingo dugu pixkanaka, nola diren aldaketa horiek, eta orain esan dugun bezala, Eider Martínez baloiaren jabe, baloia eskuetan duela, eskaz ateratzeko prest. Jokaldi antolatua, atzealdea bota eta baita bikain jaso ere beste arroinak. Facundo Lamasek eta 20 metroko korrikaldi egin ondoren erasoan azkenean baloia aurrera erori zaie Bizkaitarrei. Aukera ona zeuketenean ezkerretik abiatzeko baino baloia Siabonga Masukuri erori zaio itzinera aurrera
eta ondorioz uztartze bildua Hernaniren alde. Fanlo epaileak adierazitakoa. Lehen zatian uztartzean agindu dute bizkaitarrek, bai uztartze bilduetan tinko bultzatuta, eta baita gero joko irekian ere, hobetoxeago moldatu dira, naiz eta ez izan oso argia ere, nagusitasuna bizkaitarren aldekoa. Zoritxarrez Hernanirentzat azken jokaldian ensego egitea lortu du Federico Steinek eta ondorioz orain markagailuan dugun emaitza. Huts eta 16 bigarren zatiko 10. minutua bete dela. Ea ezkerralde, eskuinaldean, Urumea ibaiaren aldetik, uztartze bildua, eta baita badia jabetu ere, Mikel Perez jaso du berdegunetik, eskuinaldetik jarraitzen dute, ezkerrera zabaldu eskura jokatzeko, aurrelarien jokoan, eta jarraitzen dute Hernaniare pixkanaka, aurrelarien arteko borroka horretan, nagusitu nahian, ea Fanlo epailea zela adirazi duen. Okerezpa gaude Bizkaia Gernikaren kontrako zigor kolpea. Hitz egiten ari da Fanlo epailea bizkaitarrekin. Gogoratu lehen zatian, Eneko Garziaren ordez zelairatu dela Martxel Aramendi, 23. minutuan. Eta orain okerrezpa gaude, zelaia Asier Arronatek zelaia utzi du, baita Santiago Muñozek ere, eta ondorioz edo beraien ordez, Iker Carbajo eta Jon Galdeano zelairatu dira. 6 zenbakierekin Jon Galdeano eta 22 zenbakierekin Iker Carbajo. Zelaiaren erdi-erdian, zangoz jotzeko asmotan, eta baita luze jo ere, eskasera, zuzenean. Momentuz, bigarren zati honetan, baloiaren jabe, Hernani gertatzen ari da. Zelaiaren okupazioan ere, txuria dira nagusi, baina markagailuan Bizkaia Gernika aurretik. Gogorra, uztartze bildu hori oso gogorra gertatzen ari da. Bi aurrelari multzoak elkarren kontra hor estututa. Eta joko horren ondorioz, pikin bat nagusitzen Hernani, eskuinaldetik, uztartze laxoan, metrok eginez, hurbildu zen segulerrura, 4-5 metro geratzen zaizkie Hernani arrei, gutxienez arrimatzeko, hurbiltzeko segulerrura eta hor antolatzeko jokaldia. Epaileak ordea, Bizkaitarren aldeko, uztartze bildua adierazi du beraz, arnasaldi pikin bat, arnasaldia Bizkaitarrentzat.
eten alditxoa jokoan. Aldaketak, zintzurra busti, epailea solasean, eta jokaldia Bizkaia Gernikaren ensegolerrutik 10 metrora izango da uztartze bildua. Aukera badauka beraz, Hernanik baliatzeko jokaldi hori pixka bat markagailon hurbildola izateko jakina. Baina ensegua eginda, gutxienez zigor kolpea eraginda. Ea ba. Berriz jokatzeko aukeran dira bi taldeak, beti ere fanlo epailaren aginduetara uztartze bildua, elkartu, bi aurrelari multzoak, Bizkaia Gernikak sartu du baloia pasabide txoan, baina Hernani presio aparta egin du eta baita baloiaz jabetu ere, ezkerrera ateratzeko aukera, baloia ongi gorde du Martxel Aramendik eta aurrelarian jokoa da orain. Hernani nagusitu nahian eta baita baloiaz jabetu ere, berdeunetik jaso aurrelariek eta fanlo epaileak zigor kolpea Bizkaia Gernikaren kontra okerezpa gauda aldamenetik sartzeagatik eta orain bai dutela aukera aparta puntu batzu bereganatzeko. Ensegolerroraino ailegatu dira hernaniarrak, defensa gogorra, Bizkaia Gernikak eta berriro uztartze bildua adierazi du fanlo epaileak. Baina ensegolerrotik hurbil dabiltza hernaniarrak markagailua estutzeko pixkoat eta zigor kolpea Hernaniren alde, ikusten dezagun zer erabakitzen duten. Bueno, keinuak egin, baina azkenean alboko marratik bestalde, Urumea ibaiaren aldean, eskasa alboko sakea ensegolerrotik 5 metrora eta ea ba, Hernanik baliatzen duen aukera hau edo aldiz, Bizkaia Gernika defensa zorrotza egin eta urruntzen duen erasoaldia. Baloi eskuetan, erdi aldera, bikain jaso bi eskutera Hernaniarrek, uztartzela osatu, baina momentuz Bizkaia Gernika gogor ari da defensa egiten, baina ikus dezagun azkenean zer gertatzen den, badirudi baloia Hernanik duela uztartzela horretan, bultzaka aurrera egin nahi dute, baina beti ere baloiari eutxita. Bestela, ez baita lortuko, ensegolerroratik oso hurbil Hernaniarrak, uztartzela bultza eta bultza, azenekea eragiten duen jokaldi honek. Baloia lurretik, Martxelek aterako du, ezkerrera, zabaldu, eskura jokatuta ensegua, Hernanik lehen ensegua, Hernanik lehen ensegua, hortaz 5 eta 16 bigarren zatiko 17 minutuan. Kostata izan da, nekearen nekez, baina lortzen denean ensegua, gaitzerdi. Lehen ensegua beraz Hernanik, eta Beñat Arizetak agetaratu du 7 eta 16. Orain diba denbora, bai Bizkaia Gernikak jokaldiak egiteko, bai Hernanik etxean garaipena lortzeko. Iruditu zaigu, bigarren zati honetan gora egin duela Hernanik, jokoa estutu duela, eta ondorioz, hurbildu markagailuan, Masukuk zangoz jodu, eta urrun bota arren,
alboko sakera edo alboko marrara atera denez, zelaia daukitu gabe, bota duen lekutik, jaurti duen lekutik, edo lekuan izango da uzartze bilduan, alegia, zelaiaren erdian. Eta jakina, hori gertatzen denean, kontrarioak kasu honetan Hernani aukeratzen du, edo zango zerrepikat ezatela bizkaitarrek edo uzartze bildua zelaiaren erdian. Zelaiaren erdian. Eta gainera zelai erdian. Karbalok egin du Hernaniarren ensegua 18. minutuan. Ez da ohiko jokalaria, Carbajo, baina pixkanaka behetik datozen jokalariek badute lekua eta Iker Carbajok lortu du lehen ensegua Hernaniarrentzat. Bigarren zatian zelairatu den jokalariak hain zuzen ere, Carbajo. Jokalari ez oso handia, baina bai sendoa eta gogorra. Eta gazteetik hasitako jokalaria da, taldearen gazteetako taldetan. Aipatutako Carbajo. Bigarren zatiko, 22. minutua, betetzear. Zorionez, jokorako batez ere, lehen zatian euri ari zuela aipatu duena momentu batean, arrezkeroztik ja ateri dugu, eta orduan baino askoz argiago, eta ikusgarritasun aldetik hobeto. Bizkaia Gernikaren zelaian, 10 metrora, Hernani erasoan. Uztartze irekia, Martxel Aramendik zabaldu, ezker aldera, Carbajok eraso kostikadatxoa, baina aurrera erori zaionez, eta ez duenez abantaila legea baliatu Bizkaia Gernikak, uztartze bildua Bizkaia Gernikarentzat. Gogoratu dizuegu, oker ez pagaude oraindik Bizkaia Gernika. Jokalari bat gutxiagorekin ari dela, uste dugu, baina ez dakit epaileak ez den ohartu edo. Kontua da, uztartze bildua jokoan jarri duela Bizkaia Gernikak, eta baita bultzatu ere, baloia berdegunetik jaso, baina eten egin du jokaldia epailea, fanlo epaileak, hala ere, uztartze bildua izango da berriro Bizkaitarren alde. Eta behin da berriro ari dira adierazten kanpoan dagoen jokalaria sartzeko garaia duela. Uztartze bildua, hagen aurrez aurre, baina
22 metrora, Bizkaitarren, 22 metroko lerroaren gainean. Baloia, Bizkaitarrek eskuetan. Baita bultzatu ere beraiek, kasik partida osoan gertatzen ari den bezala. Eta orain Masukuk zangoz luze jo, baina ostikatu den lekutik izango da eskasa Hernanin alde. Espaitu zelaian jo potea, eta Masukuk joltako baloian, Hernani baliatuko du eskasa, 22 metroko lerroan, eta Hernaniren alde. Behin eta berriro ari dirazten Bizkaitarrak, kanporatu denak betea duela ja denbora sartzeko. 14 baitira jokoa, oraintxe osatu da taldea berriro. Bizkaia Gernika berriro 15 jokalarirekin. Eta zelaia utziko duena, lehen zatian, ensego egin duena, Stein. Federico Stein, argentinarra. Badira hasierako 15ekoan gau Bizkaia Gernikan, 4 jokalari gutxienez argentinarrak. Arrantz, Lamas, Rentel eta Stein. Baditu ere Bizkaia Gernikak, bi Afrikako jokalari, bi Afrikar debut eta lehen aipatu izun Masuku. Eta baita Samoako bat ere, Maloi. 15-ekoari dagokionez Beñepein. Aldaketa gehiago, Hernanin Arratibel zelairatu da, baita Oier Laskurein ere, egalean jartzeko, ezker egalean. Leister berrikusiko dugu taldearen berrestrukturak eta zelairatu ondoren ordezko jokalariak. Momentu batean aipatu dizugu, joan den asteburuan, Hernanik pasek Belenosen kontra irabazi egin zuela. Justu xamarreko markagailuarekin, 9 eta 15. Baina, dena dira baliagarriak, puntuak batzeko, sailkapenari begira, jakina. Hernaniko Krespa gaude 2-6 egin zituzten hernaniarrek. Bien segu. Bi gauzatze. Hortaz. Baina zoritxarrez, partida horretan, lehen aipatu dizugun Xabi Garmendia txartel gorria jaso zuen, kanporatu izan zen, eta ez dakigu zenbat partidetako zigorra izango, baina 3-4 igual bai. Hemen momentuz landarizok errubi bezalaian, 7 eta 16 markagailuan. Oier Laskorain justu hartu du bali hori. Eta denbora izan du Mikel Bidegaraik, baloia jaso, ostikatzeko, eta zelaiaren erdialdean jartzeko jokoa. Eskura, Martxel Aramendik, eskuinera, Arratibel, baloiaren jabe, uztartze irekia, eta orain berriro eskuinaldea, eskuko jokoan, aurrelarien talkak,
Zelai erdian, Martxel Aramendik, aurrelariken jokatu nahian, zuloak egiteko, metrok aurrera egiteko, eta orain Iker Garbajok, erasoko ostikada jo du, Masukuk jaso, sendoa da jokalari Hegoafrikarra, eta baloia ostikatzen ari zela, blokatu dute Oier Laskurain eta, bueno, Bizkaia Gernikarren bigarren entsegua. Eta entsegua izan ez balitz, uste dute fanlo epaileak zigor-kolpea diraziko ziola, edo zigor entsegua, Oier Laskurain kamistetatik heltzen ari baizitzaion entsegu gileari. 27. minutua eta bizkaitarrak pixkanaka nagusitzen markagailuan. 7 eta 21. Eta jada 27. minutua bete da. Aukera gainera, eta ez txarra, bizkaitarrek hagen artetik baloie pasarazteko eta beste bi tanto eskuratzeko. Hala ere, bizkaitarren jokalari bat lurrean berdeuna etzanda da, zangoa luzatzen edo gainkarga bat edo izan duelako gainera baki beharko dute, zeinek jaurti, norbait jaurti beharko du. Bitartean Patri Polidori fanlo epailarekin solasean, eta gogoratuko dizugu, orain dela gutxi, hain justu ere 70. minutuan, berriro Siabonga Masukuk egin duela entsegua. Hegoafrikararen entsegua. Eta beste bi puntu hain zuzen ere Bizkaia Gernikako gibelekoak, Stanislao Orrentel argentinarrak gauzatutako transformaketaren ondorioz 7 eta 21. 7 eta 23. 7 eta 23. Ea ba, etenalditxo asko markatzen ari da, Bizkaia Gernika galdaketa egingo du. Arroinak, eskuin arroinak Eider Martinezek zelaia utziko du, min hartuta, edo behintzate arazoa ditu. Zelaian zelairatu dena Jon Aboitz, 17 zenbakiduna. Eta Erraniren aldetik bada jokalari bat, zainketa langileek, diakoek, oaskan aterako dutena. Tugu ikusi norden oraintxe konturatu gara. Armailaren aldean delako, eta Bizkaia Bizkaia Gernikan Agustin Beroli zelaian da. Ikusten duzu, azken minutu hauetan etenaldi askotxo eta erritmoa jetxi da pitin bat, baina ez bizkaitarrena. Partidako bigarren entsegua egin dutelako bizkaitarrek. Eta ondorio 7 eta 23, partida amaitzeko 7 minutu geratzen direla. Uztartze bilduan, zelaien erdian. Hain justu, Olaetak, Iker Olaetak,
pasabidean sartu eta bikain daramate baloia hanken artean bizkaitarrek eta baita metro batzuk irabazi ere uztartze bilduan. Hala ere, erasoan ostikadatxoa jotza erabaki dute bizkaitarrek, hernaniarrek gibelean ongi jaso eta orain jokatzen ahaleginduko dira eskura. Aurrelarien arteko norgehiagoka, ben bitartean, han Hernanik laguntzaile babesle dituen pankarten edo iragarleen inguruan. Uria neumatikoa, Perfait, Biatek beira teknikoak, Kominter, Adarra hornidurak, Ekolan eraikuntzak eta zerbitzuak eta Eher ditugu alde batetik, tarteka ikusiko dituzuen pankartetan babesleak iragarriz. Orain berriz eskasa eta han babesleak aipatzearren Kursahal, Eziago poligonoan eraikuntzak, Ariz eta Bigmak hornidurak ere, baina beti eraikuntzarekin eta bordengintzarekin lotuta eta Induskrim lantegia ere. Eskasa Gernikarrentzat, Bizkaitarrentzat alegia, fanlo gongiat edo masukuk ezangoz luze, oso indartsua baitu baloi jaurtitzea, eta Beñatariz eta baloia jaso, eta berela jarri du jokoan berak, Bizkaitarra pixka bat lotan harrapatu nahian, baina ongi jaso du okerz gabe uztartze erdiak. Hola, eta orain Mikel Perez baloiarekin keinua egin eta azkenean Garbajori eman. Garbajo indartsua da eta bota egin du baloia, ez ateratzeagatik albora. Bizkaitarrek jaso dute, masukuk berriro ostikadatxoa, erasoan, baina epaileak aurretik zegoela eta zigor kolpea adierazi du. Armailaren parean Hernaniren alde. Hogeita bat. Pello Urrutia ere zelaian da, Bizkai Gernika taldean, bigarren zelaian zeleratu dena. Alaber Francisco Botoni. Eta uztartze bildua, Armailen parean. Ea laguntzen digun Oier Garmendia Hernaniko jokalariak, gaur egun ez da ari jokoan, baina Aikia kamararekin aritzen delako hemen. Eta zer adierazi du, zigor kolpea Hernaniren kontra, nagusitzen ari da pixkanaka Bizkaia Gernika, eta orain zigor kolpea alde. Oso sarrera sendoa tinkoa, bortitza egin du Fagu Maloi jokalari samoarrak, 8 zenbakia duenak, eta zigor kolpea baliatu nahiko dute Bizkaitarrek argitaratzeko, 3 puntu batzeko beraien markagailuan. Pixkanaka erantzuten ari dira Bizkaitarrak Hernaniren bigarren zatiko erasoaldiari eta ensagoa lortu ondoren, orain dela minutu batzuk, masukuk orain zigor kolpea alde izango dute, markagailua alde handiagoa lortu ahal izateko Bizkaitarrek. Ea ba,
markagailu armailaren aldetik egingo du jaurtiketa. Masukuk puntu asko batu ditu gaurko partidan. Baina oraingoan ez. Oraingoan eskuinagetik eskuinera irten zaio. Bigarren zati amaitzeko, hortaz partida amaitzeko pare bat minutu hiru izango ditugu, naiz eta epaileak tarteka eten egin duen jokoa. Hernanik jokoan jarri baloia, Bizkaia jaso, zangoz, orain erasoko ostikadatxoa goitik, baina ezin abantaila egin jokaldiari Hernaniarrak eta aldiz, Bizkaia Gernika erason orain jokalarien indarra baliatuz. Bigarren zatian zelairatutako Jokin Eskolarrek jaso du baloia, antolatu du jokoa, eta orain eskuin aldera Bizkaitarra Masukuk baloia jaso, berak egin nahi izan du zuloa. Uztartze irekia eta berriro Bizkaitarra jokoan beste fase batean. Aurrelarien talkak, aurrelarien norgehiagoka, eta orain Jokin Eskolarari da uztartze erdian baloiak bideratzen, taldekidea jokoan jartzen, eta Pello Urrutia bikain gainditu du defensa, eta baita enseguaren egin ere eskuin aldetik, eskuin banderatxoan, hirugarren ensagua taldearentzat. Jakina, gehigarrizko puntua lortu nahiko dute, 7 eta 28, 42. minutua bete denean, partida amaitzear dela. Beste bat nahi dute Bizkaitarrek, baina takit denbora izango duten. Pello Urrutiak egin duen segua. Eskuin hegaletik. Beraz, esan dezakegu denbora agortu zaiola Hernaneri, markagailuari buelta emateko, Bizkaitarra jarriko dira, sailkapeneko buru bakarrik. Ez du errexe izango. Gehigarrizko 2 puntuak, ensagu transformaketa eginez, nahiko aldamenean daukalako, armailaren aldetik, eta ez du lortu beste 2 puntu bereganatzea Rentel Argentinarrak. Hortaz, jarraitzen du markagailua 7:28, baina esan dezakegu pare bat minutu barru amaituko dela norgehiagoka. Gehigarrizko minutuetan delako luzapeneko, minutuetan partida. Bizkaitarrek jakina nahiko dute, lortu beste ensegu bat. Jokin Eskolarrek Masukuri eman dio baloia, luzatu dio baloia, horrek luze ostikatu. Eta Mikel Bidegarek ez du arriskorik hartu nahi, baloia zangoz jo. Eta orain berrekingo diote erasoari Bizkaitarrek. Albogera bota nahi zuen Stanislao Rentelek, baina hor da biltza. Zankoko jokoan, eta orain Masuko jaso du, honek bai emango diola luze. Berak nahi izan du jokaldia egin, indartsua da jokalari Samoarra. Samoarra ez. Hegoafrikarra. Zigo kolpea beraien kontra, Bizkaitarren kontra, baloiari eusteagatik. Baloiari eusteagatik. Zazpioita sortzi. Venga, va.
Lehenengoa, ba! Beraz gaur Gernika ez utzi, Agur! luze eskasa, Mikel Perez jaso du bi eskutara, gutxienez partidan ensegu bat egiteko, baita zigor kolpea lortu ere. Ea ba, aukera berria Hernanik gutxienez ensegu bat egin ahal izateko. Eskasa, Bizkaia Gernikaren segolorretik hurbiltza 8 metrora. Egin Arratibele jarriko du jokoan denek osatutako hilaratzea eta berriro garbi nagusitu dira Hernaniarra bi eskutara eta orain Uztartzelatxoarekin ea ba pixkanaka hurbiltzen diren. Eta eskura zabalduta, tartea bilatu nahian, baina defentsa ongi ari da gaur Bizkaia Gernikako defentsa oso zorrotza, gainean, tarte gutxi utziz, eta baloi aurrera hori bali mazai ere Hernaniarrei, zigor kolpea adierazi du. Beraz, naiz eta orain ongi baliatuko duen Hernanik jokaldia agian segu egiteko Uztartzelatxo hori eskasa atera eta Uztartzelatxoaren bitartez Bizkaia Gernikak eramango du norgehiagoka eta baita sailkapen buruan jarri ere 43 punturekin. Ez baitu guzti denbora emango dionik laugarren segu egiteko eta gehigarrizko puntua eskuratzeko. Taz, biak ala biak gola geratuko dira, lehen postuan Bizkaia Gernika, 9 jardunaldi jokatuta, eta Hernani bigarren 39 punturekin. Uztartzelatxoa Hernanik, azken jokaldi izan daiteke, borrokan bi aurrelari multzoak, segitzen du Hernanik bultzaka eta alaxe egin nahiko duen segol eroraino aliatu bitartean, tarteka gehitzen dira hil ordenetako jokalaria, bultza indartsuago bultzatzeko, baloia eta ensegua, Hernaniren ensegua Uztartzelatxoa baliatu eta pixkanaka aurrelarien bitartez partidako ensegua, Hernanik egin duen lehen ensegua eta pesatzen dugu ja bakarra, ez bigarren ensegua barkatu, lehenbizikoa Garbajok egin duelako, 17. minutuan, eta orain bigarren ensegua, beraz 12 eta 28 markagailuan partidaren amaieran. Bi ensegu Hernanik eta 3 egin ditu Bizkaia Gernikak. Aukera beste 2 puntu gehitzeko, baina oso aldamenean dauka, jaurtitzeko aukera. Ea ba, Beñat Arizeta da gaur jaurtitzen ari dena, jaurtiketak egiteko ardura duena, Anartzelosik baita ari partidan, eta ez du lortu. Pello Urrutiek egin du beraz, Bizkaia Gernikaren 3. eta azken ensegua. Eta Hernanik lehen partida galdu du aurtengo denboraldian. Hain justu ere 9. jardunaldian eta bere kontrariorik hurbilekoenaren aurka, Bizkaitarren kontra. Haue berriz
jarraitzen dute 9 partida jokatu eta 9 irabazi. Sailkapeneko buru dira Bizkaitarrak orain, 43 punturekin eta bigarren 39 punturekin. Hernani izango da. Abeziak egin du Hernanirenen segua, baina balio izan diona pixka bat markagailua arintzeko. Partida amaitu da, Fanlo epaileak amaitu zet eman du norgehiagoka. Espero zen partida hau momentuz bigarren multzoko gorezko mailako multzoko bi talderik gogorrenak elkarren kontra aritu direlako, Landare Toki Rugby zelaian. Eta orain aurrera jarraitu behar. Izan dizuegu lehen fase honetan denak elkarren kontra ariko dira, baina partida bakarrera. Eta gero, bigarren fasean, bi talde osatuko dituzte, bi azpi talde esango genuke, bi azpi multzo, 6ko bi azpi multzo. Eta komeni zaie pixkanaka, nagusitza gero, hirugarren fasero jokatuko delako, eta han erabakiko dira kontuak. Gogoratu, 10. jardunaldiko norgehiagokak Hernanik, derbi izango duela Donostiako beraberaren kontra, datorren asteburuan. Urtarrilako azken egunean jokalariak elkarra gurtzen eta merezimenduz nagusitu da gaur norgehiagokan Bizkaia Gernika, lehen zatian utxe eta 16 aurreratu baita, 3 zigorkolpe gauzatu eta ensegu bat eginda Masukuk. Bigarren zatian izan du Hernanik erreakzioa, hasieran baloraren jabe izan da, zelaiaren okupazioan ere hobeto Hernaniarra, baina pixkanaka aurrera egin Bizkaitarrek eta 17. minutuan Garbajok egin baldin baduen segua Hernanirentzat, baina eta dizetak 7-16koa, baina 27. minutuan ja Bizkaia Gernika berriro zelaia okupatzeri ekin dio eta Masukuk egin du taldearen bigarren segua, 7 eta 23 aurreratu eta gero 42. minutuan Pello Urrutiak taldearen hirugarrenen segua eskuin banderatxoan jokaldi aparta eginda. Azkenean, partida amaitzeko oso gutxi falta zela, Hernaniko abeziak egin du taldearen bigarrenen segua. Hortaz, Landare Toki Rugby zelaian 9. jardunaldiko derbian, 12 eta 28 Bizkaia Gernika aurretik markagailuan. Beraz, datorren urrengo norgehiagoka hemen Landare Toki Rugby zelaian, hori izango da otsailean, otsailaren 21, eta ez gure gaizkiari gea, 31 izango da, berriro etxean jokatuko du, lehen hasiera baten esan dizugun bezala, larun batean, Inigok esaten digun bezala 30ean, eta hain justu Donostiako bera hartuko duelako, hemen Landare Rugby zelaian, ohiko ordutegian, larun batetan, 4etan, eta azken jardunaldia bai, kanpon jokatuko duela, Hernanik, Ourentzeren zelaian, eta Bizkaia Gernikak, etxean jokatuko du urrengo jardunaldian, datorren asteburuan, Ourentze hartuko du, azken postuetan dabilen Galiziako taldea, eta azken jardunaldian Bizkaia Gernikak, Iruña jokatuko dugu, momentuz, azken postuan den Launikaren kontra. Ourentze esan du, baina Ourentze ez dago azken postuetan. Ourentze 6. postuan da. Gure partetik eta lantalde osoaren partetik, urrengo larun bat arte, ongi izan.